Bai, izan? Gorka, arratzaldeon. Daniel, zenbuz iritsi ez Londresea? Zen mouz, eserita lau. Ez, zeba? Eserei orduan, hobe izangoak eta. Zerbait pasaltzaipa. Loiura jun hau, egazkin hartzea Londresea juteko, Bai. eta atzea perakin zitzatoren, 3 bat ordu bai, eta kafeteira jun hau. Ta? Bozka bat eskatu joan, naranjakin, Bai. eta ordunik anenok esertxotaz gogoratzen. Egazkinean barruan esatu nauk, Jesukriston buruko binakin, Zesatek. eta lur harturik egazkinak, eta arte naukenian, dana kartel guztiak eta alemanez itxauen, eta enauk iritsi Londresea. Berlina iritsi nau. Berlinea? Adarra jotzen nahiko aiz, ez da? Nik etzek jaman gertu duken. Eta zehar egin berdeko hain? Nik diru iketzekat. Diru iketzekat eta hemen gatu berko jat. Eta kronikak hemendik anbialdi berko eskiat. Hortik? Joe, dan. Iria garabia deke, Tira, hortik moldatzen baiz, alain, barko diu? Sentitzeiat, baki nola nauken, nire buru hau. Zaindu adi, eta hemendik aurrera, garagartua baino etzak edan. Bale, gaurun goztira eta orduan. Agur, Gorka. Aio, da.